Arkaizu Briesnaula naiz, Euskal Herriko Unibertsitatean ikertzailea eta irakaslea naiz. Eta ikastaro honetan aztergai izango dut kulturak nola lagundu dezakeen pandemia garaian ere bizitza osasuntsuagoa eta zoriontsuagoa egiten. Egia esan, pandemiak gogor astindu du bai osasuna, ekonomia, harremanak, pandemiak jende asko sentiarazi du isolatuta. Jende asko iruditu zaio pandemia garaian egiten ari zenak ez zeukala zentzurik. Eta horrek noski zaildu egin du jende askoren bizitza. Ikerketa zientifikoak argi erakutsi digu bizitza on bat bizitzeko garrantzitsua dela harreman onak izatea. Eta harreman onik ez izatea arriskutsua dela. Da tabakoa, obesitatea eta kutsadura bezain arriskutsua. Eta horrez gain, oso lagungarria da bizitzan ona, eraginkorra eta erakargarria iruditzen zaiguna lerrokatzea. Ez gauza bakoitza bere aldetik ibiltzea. Zeren bestela gauzek zentzua galtzen dute, eta gauzek zentzua galtzen dutenean ez dute ondo funtzionatzen. Kulturak asko lagundu dezake hortan, eta baita pandemia garaian ere. Baina ez edozein kulturak, eta ez kulturan edozein eretara parte hartzeak. Hau ez da teoria hutsa. Helburua da ikastaro honetan praktikara eraman diren eta ondo ikertu diren ekimenak ezagutaraztea. Hori guztia laster EHUko uda ikastaroetan.